Areatzako kaia Saskibaloiko jokaleku erraldo bihurtuko da iraiaren 15 eta 16an NBA ikuskizuna hartzeko. Izan ere, Bilbon NBA Iruisa txapelketa ofiziala egingo da asteburuan 2011ko urtarrilean Bizkaiko Foru Aldundiak, Bilboko Udalak, National Basketball Associationek eta BBVak sinatu zuten hitzarmen bati esker. Hitzarmena Bilbao Bizkaia markak nazioartean duen proiekzio eta hiriaren erakargarritasun turistikoa Estatu Batuetan naiz Europan bultzatzeko sinatu zen. NBA Iruisa txapelketa kirol ekitaldi bada. Lehiaketa horretan 3 jokalariko taldeak lehiatuko dira adinaren eta sexuaren arabera bereizitako kategorietan. Irabazleek Bartzelonan egingo den finalean parte hartuko dute. Horrez gain, Eric Gordon New Orleans Hornets taldeko jokalariak Bilboko ikuslei bere esperientziak kontatuko dizkie NBA ligako klasiko baten animatzaileekin Orlando Magic taldearekin hain zuzen. Bi egun horietan beraz munduko saskibaloi ligari garrantzitsuenaren magia osoz gozatu ahal izango da Bizkaiko hiriburuan. Streetball erakusketak, bideojokoak eta lehiaketa eta sari ugari egongo dira.